Ba. Eskerrik asko danori, ante todo eskerrik asko jaso dugun hau agurragatik eta danagatik eta iztubarik be besarkaderik handiena sentiduena anastero astero egunero egunero maitasuna emoten momenturo alkartasuna emoten dausen da egon diren gure familiarreri, dagozen familiar guztieri, laguneri eta guzti horreri. Horrek barik ez dago bakarrik egongo gintzake eta pentsatu dut hauren beharra dala handiena, gu bakarrik ez egoteko. Orduan areri besarkadarik handiena. Eta nola ez ezin dugu zaztu barruan itzitako lagunak kide guztiak, badan dagozela, da jarraitu behar dugula, badanok batera bultzada hori emoten, oine dauela olako represiñoa eta elkartasuna gazta inozko gehien egon barriake eta benetan igerten dela eta horrek kriston indarra moten dau bakampoan mugiten da bilela jendea eta ondino badeku asko egiteko, dana deku irabazteko eta aurrera inberdala. Beste alde batetik, ba, herriari, ez? Herria mugimenduen behar dau eta pentsatu dute mugimenduen dauela eta arekiten dozku aurrera egiteko aurrera egiteko balorea, ez? Horrek emoten dozku balorea. Eta goazen ba, ez? Ba, antolatzera, borrokatzera, dana deku irabazteko aurrera bolie. Bueno, Landerrek nahiko argi azaldu daue ba, pentsetan duguna edo uste duguna eta beste bari ba, eskerrak emotea bi urte hauetan ba, laguntza emon dauen jendeari, bai guri gure familiri eta danean orokorrean eta bueno, ba, ez astutea, ba, azkenean borrokan gauzela gure herria maite dugulako, Euskal Herria azke bale gure dugulako eta beste gizarte eredua gure dugulako eta bueno, ba, horretarako indarrain behar dugula dano batera antolakuntzan eta borrokan eta ba, beste barik, gora guta gutarrak! Gora! Bueno, ba, eskerrik asko, hain bildu zareten guzti hoi, bi hauek ja dana esan dute, eta hori azpimarratza Landerrek esan dauena, zue barik hau bestalako posible, eta hori, hau pasuek, eta gora guta gutarrak. Gora! Bueno, hine kantako du, ba, bere momentuen, inkomunikazioan ostean, ba, indarrazko emoi oskun kanta bat, txikia, eta bergogoratuko dugu, oin ja guztiok, zareka honetako dana kanpon gauzela, ba, guazen kantaten txikia, Txikia zuen gudari zena, berak izo mozo izan arren, mendizabal, itxasoa haien beti koloa betiko kantazak gero ari ez zaioko lakuretan herri zarrak ez direla itzantzen gure aurren biharko ikastoletan heien izenak abestu ditzaten itxasoa haien beti koloa betiko kantazai gero ari ez aioko lakuetan berri zarrak ez direla itzatzen gure aurre biako
ikastoletan eien izenak abestu ditzaten herriaren zanbiak inbaitziren. Amaitzeko eskerrak ematea onuru jausareten guzti hori eta gogoratzea orain manifa egingo dugula eta gero baskari egongo dela. Eta bebai, bihar Berangon 27. ibilaldi neurtu egingo dela eta anima zaitezte presoekin egitera. Eusko gudaria gara Euskadi askatzeko gerturi daukago dola bere aldez emateko. Eusko gudaria gara Euskadi askatzeko gerturi daukago dola bere aldez emateko. Irrintzi bat entzunda menditontorrean zengudari danok ikurriñan atzean. Irrintzi bat entzunda menditontorrean zengudari danok ikurriñan atzean.